Bueno, ongietorriak denak, Mikel Insausti naiz, Kutxa Fundazioko lankidea. Igual begizulak ikuste izkia zute, atzo korrika berandu pasazan Hernanitik, eta, bueno, horri bilik ginen, gora eta bera. Bueno, gaurko informazio saio honekin hasi baino lehen, hizkuntza kudeaketa nola egingo dugun azalduko dizuet. Orain goizeko saio hontan, gehienak euskeraz egingo dugu, baten bat gaztelaniaz, baina badakazute Telegram kanal bat gaztelaniazko itzulpena behar duenarentzat. Si hay alguien que necesita traducción al castellano, podéis conectaros al canal de Telegram. No sé si lo habéis ya instalado o lo tenéis preparado. ¿Hay alguien que tenga problemas? ¿Se escucha? ¿Sí? ¿Bien? Bueno, itzultzaileak ondo? Entzuten da. Bueno, aurrera. Orduan, goizeko saio hontan euskera zarituko gea gehienak, eta gero kafe tartearen ondoren, ja talde txikiagotan bilduko gea, eta hor ez da itzulpen zerbitzurik egongo, hor bueno, talde bakoitzan adostuko dezute pixka bat nola egin hizkuntzaren kudeaketarena. Beno, badakizuenez, deialdi Desafioko Sozialen Aliantzen deialdi berriaren saio informatiboa da gaurkoa, eta gaurko saioaren helburua bikoitza da. Alde batetikan deialdi honen oinarriak eta xehetasunak, eta batez ere aurreko deialdiekin alderatzen egondian aldaketak azalduko ditugu, baina bigarren helburua eta guretzako oso importantea da, eragile eta erakundeen artean ere, aukera ematea, zuen artean ezagutzeko, eta agian hortikan ere sortu daitezke aukerak elkarrekin proposatzeko aliantza edo proiektu berriak. Deialdiaren helburu nagusia, badakizute zein dan, da eragile anitzeko aliantzak sortzea, gizarte berrikuntzako proposamenak proposatzeko. Proposamen berritzaileak bilatzen ditu beraz, deialdi honek, konponbide eraldatzaileak proposatzen dituztenak, irauteko, erreplikatzeko edota eskalatzeko gaitasuna daukatenak Gipuzkoa osoan. Ze proiektu motak ekarri nahi ditugu edo erakarri nahi ditugu? Alde batetikan proiektu sorta moduan, antolatuta daudenak, ikuspegi sistemikoa daukatenak, eta sektore eta disiplina ezberdinen desberdinetako erakundez osatutako aliantzak. Jarraian azalduko dizuet pixka bat deialdi hau nun kokatzen da Kutxa Fundazioaren estrategiaren barruan. Hor ikusten dezute diapositiba horretan, zein dan fundazioaren helburu nagusia edo propositoa, Gipuzkoa bidezkoagoa, kohesionatuagoa, sortzaileagoa, jasangarriagoa lortzeko ekimenak bultzatzea, eta estrategia horren barruan, inpaktuzko 4 helburu definitu zituen fundazioak, eta 3. helburu horren barruan, badago lehentasunezko erronka bat, dana Gipuzkoan bidezko trantsizio ekologikoa bizkortzea eta gizarte desberdintasuna murriztea. Orduan, deialdi hau, konkretuki, lehentasunezko erronka horren barruan kokatzen da. 4. edizioa da, aurreko 3 ediziotan ikasi ditugu gauzak, eta azkeneko urte hontan, Kutxa Fundazioko lankideak, hausnarketa prozesu batean murgilduta egon gea, entzunketa prozesu bat egin dugu ere, eragile ezberdinekin, galdetu dugu, zertze hon hobetzeko, zer egin genezakeen hobeto, deialdi hau indartzeko, eta goizeko lehenengo saioan, jarraian datorren saioan, Amalia eta Mirenek azalduko dizkizue ze aldaketak planteatu dien, hausnarketa horren ondorioz. Baina lehenik, Aida Solores, izango dana gaurko dinamizatzailea edo, berak hartuko du hitza eta azalduko dizue eguneko egitaraua zein den. Egun ona pasa ezagun, goiz ona pasa ezagun denak. Eskerrik asko. Egun on guztioi, mi esker Mikel eta Kutxa Fundazioari ere gaurko gonbiteagatik. Mikelek azaldu duen bezala, gaurko helburua deialdiaren oinarriak ezagutzea izango da, baina baita ere gure arteko aliantzak, harremanak sustatzea, erronka hauei, desafio hauei proposamen batekin aurrea egiteko, ezta?
Mikelek azaldu du, baino pixkat saioaren praktikotasunera begira, agenda hortxe daukazue, kafea izango dugu. Baina lehenago, oinarrien inguruan arituko gara, eta Amale eta Mirenekin azalduko ditugu pixkat zeintzuk diren oinarrietan, eskuartean gainera dauzkazuen oinarri horietan zeintzuk diren garrantzitsuak diren horiek errepasatuko ditugu. Eta baita ere aurreko deialdi batzuetan izan diren partaide, pertsona batzuekin mahai inguru txiki bat egingo dugu, esperientziatik uste dugulako asko dugula ikasteko, eta hor sortzen direlako benetako erantzunak. Kafetxora joango gara, eta gero bai aliantzak sustatzeko hainbat dinamika egingo ditugu, eta uste dut horrek ere lagunduko digula gure arteko harremanak sustatzen. Bitartean jakiteko, hortxe sobretxo batzuk ikusiko dituzue, sobre horietan zuen erakundearen izena ikusiko duzue, eta beste erakunde batzuena ere bai. Ikusten baldin batzu ez dagoela, zuek hartu sobre bat ere bai, eta idatzi. Eta aldamenean fitxatxo batzuk dauzkazue. Orduan, zertarako hau? Gaur sortatu daiteke gure arteko elkarrizketa naturalak ematea, baina izan daiteke ez. Orduan, gonbitea da, zuen arteko ohartxo hiriek sobretan sartzea, erakunde batek besteari, eta horrela, saioa bukatzen denean, bakoitzak eramango du bere sobrea jasotzen dituen sobreekin. Ez dago pauta zehatzik, baina espazio ezberdinak izango dituzue, bai kafearena, bai bukaeran emango dugun espazio libre bat, hurbiltzeko eta zuen mezutxoak partekatzeko. Hoxe, 10:30 aldera kafetxora joango gara, eta inork itzulpenarekin edo zerbait baldin badauka, besterik gabe esku altza eta gerturatuko gara, ez gara asko orduan denon artean moldatuko gara hau eroso eta familian egiteko. Komunak ere hor kanpoan dituzue, beraz edozeinek beharko balu, eroso sentitu mugitzeko. Ez baldin badago zalantza gehiagorik, hor eskuartean dauzkazue oinarriak, norbaitek ez baldin badauzka ere altza ezala eskua eta emango dizkiego, eta gaur hemen dauzkagu Amalia eta Miren oinarrien inguruko azalpenak emateko. Hasteko, Amalia zurekin hasiko gara. Hemen entitate asko daude, batzuk, segurazki mota ezberdinetako entitateak egongo dira hemen, baina deialdi hau, zer nolako entitatei zuzenduta dago? Deialdi honetan sartu daitezke entitate tipologia gehienetakoak. Bideratuta dago elkarteei, enpresei, ikastetxeei, kooperatibei, edo zein motatako erakundei. Bakarrik aliantza bat osatzeko gutxienez 3 erakunde behar die, hori bai. Dena guztioi oinarrietan jasota dago, baina espadare azpimarratu nahi ditugu puntu batzuk. Aliantza bat osatzeko gutxienez 3 erakunde izan behar die. Zenbat eta tipologia ezberdinetakoak izan hobe, osagarritasun hori bilatzen dugulako, eta bai kanpoan gelditzen diela behar bada, kide izateko gutxienez, udalak, mankomunidadeak, diputazioko zerbitzuak, eta orokorrean administrazio publiko guztien zerbitzuak. Baina horiek bai, aurreago esango dugu, aliantzaren laguntzaileak izan daitezke. Ez ordea, aliantzako kide. Aipatu dituzu hor koordinatzaileak, kide, zer nolako rolak har dezakete parte hartzaileek? Bai, 3 rol daude. Lehenengo rola esango genuke koordinatzailearena dela. Koordinatzailea den erakundea ezin du irabazi, izan behar du irabazi asmori gabeko erakunde bat, nahita nahi ez, beharrezko baldintza bada.
Gero koordinatzaileak bueno, pues jasotzen du fundaziotik diru laguntza. Bera jasotzen du eta gero bera banatuko du, ez? Osea, baita ere izango da, koordinatzaileak izango da proposamena aurrera eramateko, ez? Burutzeko, osea, burutzen den, bueno, pues, burutzeko arduraduna, ez? Kutxa Fundazioaren aurrean, eta baita ere komunikazioak bion artean, ez? Komunikatuko da koordinatzailea Kutxa Fundazioarekin. Bai, osea, rol garrantzitsu bat, eta batez ere, pues, lana dauka, ez? Baina, beste rola da aliantzako kidea, eta hor kideek jasotzen dute diru laguntza, noski, baina hori koordinatzailearen bitartez, ez zuzenean Kutxa Fundaziotik. Koordinatzaileak eta kideek sinatu behar dute barne akordio bat, ez? Eta hor, barne akordio horretan, bueno, pues, pixkat azalduko da, ez? Beraien aliantza, nolakoa den, eta bueno, nola arautzen den, eta baita ere hor agertuko da, ez? Jasoko dira, bueno, pues, dirua agertuko da nola banatzen den, bai? Diru laguntza, azkenean, erakunde desberdinen artean, ez? Kideen artean. Eta azkeneko rola esango genuke laguntzailea, ez? Amaliak ere aipatu du, laguntzaileak ezin du diru laguntzari jaso, ez? Baina bai parte har dezake aliantzan, eta modu desberdinetan, modu bat izan daiteke adibidez, bueno, emaitza batzuei difusio emanez, edo herrian auzoan ahalbideratzen jarduera bat, edo bueno, modu desberdinak daude. Zeintzuk izan daitezke, Amaliak esan dugu gutxi gorabehera, bueno, administrazioak, estatuko administrazioa, autonomietako bueno, pues, administrazioak, foru aldundiak, bankomunitateak, udalak, ez, gehienetan edo askotan, udalak izaten dira aliantzaetan, bueno, pues, laguntzaileak, ez. Pixkat, 3 rol horiek dira daudenak, ez, aliantzan. Bai, azpimarratu nahi dugu ere oso importantea dela, adibidez udalen parte hartzea, ze azkenian aliantzak nolabait lerrokatuta daudela adierazten du, politika publikoekin. Orduan, proposamenean hor horrelako laguntzaileak agertzen direnean, guretzako baloratzeko orduan, ez dakit, balore handia ematen diogu horregatik, pixka bat nolabait berme bat ematen duelako politika publikoekin bat egiten duela, ez dela proposamen txanpiñoi bat bezala agertu nolabait, ez? Ederki, eskerrik asko, Amalia. Goazen desafioetara. Aurreko 3 edizioetan, 2 desafioen artean hautatu genezaken, ez? Aurten ordea, zerbait aldatu da? Bai, aldatu da, Mikelek aipatu duen hausnarketa sakon hortean, bueno, bueltaka ibili ginen, eta egia da aurreko deialdian batzuk, zuetako batzuk ezagutu duzue eta parte hartu duzue, aukeratu behartzen ituzten bi desafio zehatzen artean. Jartzen gunun testu ingurua, azkeneko 2024ko deialdian izan zen mobilidadea, eta mobilidadearen barrenen 2 desafio zehatzen artean aukeratu behar izan duzen duten. Eta aurreko beste 2 deialdietan gauza berbera gertatu zen, beste testu inguru batzuetan. Aldiz aurten, utzi dugu jarduera esparrua zabalik. Hautatu dezakezue nahi duzuen lan esparrua. Beti ere bidezko transizio hor agertzen dena bidezko transizio ekologikoa sustatzen eta Gipuzkoan desberdintasunak murrizten modu bateratuan, horrei ematen diogu garrantzia, modu bateratuan lagunduko dituzten proposamenak bultzatzea. Hoi da aurtengo desafio bakarra. Baina uste dugu aliantzeentzako erraxago izango dela jarduera esparru zabal batean aukeratzea nondik nora joango den zuen proposamenak, baina beti ere hor kokatu beharko duzue proposamena eta oso argi adierazi beharko duzue nola bateratzen dien biek
ze loturak egiten dituzuen bien artean, biek lotuak eta sendo egotea lortzeko. Hori da. Desafio bateratua orduan. Bai, aurtengoa bai. Guk ere, deialdi hau berria da, 2022an jarri genuen martxan, eta oraindik gu beti esaten dizuegu gauza bera ikasten ari gerela ere, zuekin batera, eta pixkanaka nahi dugula fintzen joan deialdi hau, ez? Eta, bueno, pixka zuen hausnarketatik ere ateatako ondoriotako bat, aldaketa hau izan da. Eta fintze horretan, zer nolako proposamenak espero dituzue? Bueno, begira, jarriko dut hurrengo diapoa. Orain arte, bai, desafioak hainbeste zehaztearekin, joaten ginen fokoa jartzen dugun hortan, ez? Nola kokatzen ziren zuen proposamenak bi desafio horietan. Aurtengo deialdian fokoa ez du esan nahi proposamenari ez diogula kasorik egingo, baina fokoak gehiago jarri nahi dugu nola hortan, nola eragingo duten zuen proposamenak, nola antolatuta dauden. Eta horregatik nahi diogu nolabait balore bat eman aliantzen osaera anitzari, osagarritasuna lortzen duten proposamen horiei, proposamenak ikuspegi sistemikoa izan behar du, bai diseinuan eta bai esku hartzeko planteamenduan ere, ezin dute edo, bueno, gu balorea emango diogu soluzio sistemikoei, alderdi desberdinetatik oratzen diotena arazoari. Proiektuak linealak izan beharrean, pixkat zehagoak, komplejuak ere, soluzioak ere komplejuagoak izatea horrei, ez? Proiektu sorta, beti esan dugu, ez da proiektu bat izan behar proposamenarena. Izan behar du proiektu sorta eta sorta proiektu horien artean ere loturak izan behar dituzte. Nolabait elikatu behar du bat besteari. Eta aurtengo deialdian ere nola berrikuntza sozialean oinarritu nahi dugun, deialdi hau, berrikuntza sozial hortan erabiltzen dien moduak ere nolabait txertatzea balima daude proposamenean, balorea emango diogu horri. Esan nahi dugu, gizartearen partaidetza bertan egotea, nolabait proiekturen bat hori sustatzen duena egotea, edo esan duguna, udalekin laguntzaile bezala nolabait lotura horiek egitea, edo gazteen partaidetza bertan egotea, edo maila anitzeko gobernantzak izatea. Guzti horretarako proiektuak egon daitezke sorta hortan. Eta hori da bilatzen ari geana, horrelako proposamenak. Badakigu asko eskatzen ari gerela, baina beti ere, eskatzea libre da, baina, hortxe, ez? Eta aurten ere nahi diogu ere balore handia eman iraunkortasunari. Horregatik ere, 3 urtetako exekuzio epea izango dugu. Proposamenaren iraunkortasuna denboran. Hau da, proposamena behin bukatutakoan, 3 urte horiek exekuzio epeako 3 urte horiek pasatakoan, nolabait geldituko dela. Edo emaitzak, edo berriz ere beste toki batean errepikatzeko gaitasuna duelako, erreplikagarria delako beste nunbait. Gutxi gora bera hortxe. Aipatu dituzue aurreko edizioekin ja aldaketa batzuk, nabarmen batzuk uste gauza hauek importantea direla kontutan hartzea, ze batzuetan beste edizio batzuetatik gatoz eta gauzak errepikatzen doaz, baina badaude beste kontutan hartzeko beste esparru batzuk, ez da, Miren? Bai, hori da. Gu aurreko urtean egon ginen pizka eta hausnarketa hori egiten, eta, aurten, edizio honetan, aldaketa batzuk, ez, esanguratsuak, ditugu, ez. Lehenengoa pizka eta aipatu du Amaliak, desafioaren lan esparruak zabaldu egin dira, hori komentatu du, hori garrantzitsua da, aukera askoz gehiago, proiektu sorta
bueno, hor aukera handiagoa da, baina baita garrantzi eman nahi diogu bai eta bai sozialari. Osea, bi elementu horiek garrantzia eta modu ahalik eta bateratuena eta izatea aliantzan. Badakigu ere hori zaila pixkat erronka dela, baina hori bultzatu nahi dugu. Zeharkako gaiak, bai euskera, bai genero aniztasuna, bai aukera berdintasuna eta jasangarritasuna, bai beti izan, uste dugu, beti geratzen diela pixkat albo batean, nahi diegu ere garrantzi eman gai hauei, eta baloratuko dugu pixkat, aliantzan gai hauek benetan lantzen direla, hasieratik bukaeraino hor presente daudela. Gero, deialdiaren maiztasuna, 2 urtez, behin, azkenekoa ja 2024an izan zen, eta hori zergatik, proposamen exekuzio epea luzatu delako, 3 urte bat luzatu dugu, zergatik hori, aliantza askok esan digute, motza zela, 2 urteko epe horretan, kostatzen zela, ondo, proiektu guztiak burutzea, Horregatik, maiztasuna zergatik 2 urte, hori, azkenean kudeatu behar dugu 2 aliantza batera gehiago ezin da, ezin dugu. Horregatik ere, diru laguntza handitu da, minimoa, eskatu behar den minimoa 250.000 eurotakoa izango da, eta maksimoa 600.000. Eta, hau ere, nahi dugu mantendu, beste, nola luzatu dugun urte bat, pixkat handitu behar dugu diru laguntza. Eta bere zuzkidura ere, handitu da, beste urtetako aliantzako purua, gutxi gora bera berdina mantentzeko. Beste puntu bat, aldatu dena da, langile kostuek, langile kostuek ezin zuten gainditu lan hitzarmenen soldate mailak. Hori baita aliantza batzuek adierazi digute oztopo handia zela, eta azkenean hori kendu dugu, baldintza hori. Eta azkenik, beste 2 aldaketa aurrekontuetan datoz. Bat da, aurten lehenengo fasean aurkeztu beharko dela aurrekontu bat. Aurreko edizioan, 2024an ez zen beharrezkoa izan, ez genuen eskatu, eta beste lehenengo 2 edizioetan, 2022-2023ko edizioetan, bai eskatu zen eta xehetasuna handiarekin, eta orain erdibideko bidea uste dugu dela egokiena. Jakin behar dugu pixkat, nora nun mugitzen da, nun kokatzen da, dirutan aliantzan. Horregatik, xehetasunik gabe, baina bai aurrekontu bat eskatuko da. Eta gero, beste aldaketa bat aurrekontuetan, beste 2 fase edo beste 2 kontzeptu sartu ditugu, bada ebaluazio evolutiboa, hau proiektuan zehar, Lehendakari Agirrezentarrekin lan egiten dugu ebaluazio evolutibo bat egiteko. Horren laguntza izango dute aliantzek, ebaluazio mota hau lantzeko, eta pentsatzen dugu igual aurrekontu bat behar du hau garatzeko. Eta baita ere beste fase bat, beste kontzeptua, iraunkortasuna, Maliak ere komentatu du garrantzia, puntu honen garrantziaz. Bai exekuzio epea luzatzean, eta bai zuzkidura, diru laguntza handitzean, iraunkortasuna lantzeko, aukerak gehiago izatea, espero dugu, porque puntu garrantzitsua da, uste dugu. Eta, horiek dira aldaketa nagusienak, aurten daudenak. Eta... Eskerrik asko. Eta orain, segurazki zalantzak sortu dira, eta gero izango dugu orain tartetxo bat zalantzak entzun eta erantzuteko, baina hori baino lehen praktikara begira aurkeztu nahiko banu, deialdira aurkeztu nahiko banintz,
zeintzuk dira kontutan hartzeko irizpideak, zeintzuk dira kontutan hartzeko data horiek. Bai, daukagu diapositiba bat, ere? Bai, bueno, errepasatuko dugu, pixka bat, bai, lehenengo fasea, ez? Deialdiaren lehenengo fasea hasi zen martxoak 9an, orain dela bi aste, hortikan, eta itxiko da ekainaren 16an, eguerdiko ordu bitan. Eta, bueno, fase horretan zer egin behar da, bueno, aliantzako partaide, ez, kide guztiek izena eman behar dute, registroa egin behar dute gure plataforman, ez, eta hor, bueno, agiri guztiak, eskatzen diren, egiazta agiri guztiak orkestu, eta, bueno, formalidade horiek egin, eta koordinatzaileak bete behar du ere informazioa, ez? Hor eskatuko da, aliantzaren deskribapen bat, kide guztien pixkat ere deskribapena, eta bakoitzaren funtzioak, eta hau esan dugun bezala, aurrekontu bat, baina ez xehetasunetan sartu gabe. Eta hori lehenengo fasean. Eta bigarren fasea, Bai, gomendio bat, ez utzi proposamenak azken egun arte aurkezteko, ze gero gure plataformaren bitartez aurkeztu behar die, eta arazoak batzuek badakizue, ondo dakizue, batzutan arazo teknikoak ere ematen dituela. Orduan, pixka malgutaz tarte bat utzi gutxienez aurkezteko. Bai, eta bigarren fasea pasata, lehenengo fasearen ebazpena jakingo da irailean. Iraila erdian, 18an. Eta bigarren fasearen hasiera emango diogu iraila berean, 28an, behin konfirmatuta lehenengo filtrori pasa duten guztiok nahi dutela jarraitu, emango diogu irekiera 28an, irailaren 28an, eta hor bai proposamena xehetasun asko gehiagokin aurkeztu beharko dela, eta baita ere aurrekontuak. Bukatuko da abenduan, Gabona baino leno, 15ean, horri izango dituzue bilabete eta erdi edo proposamena lantzeko, eta gero ebazpena hemendik urtebetera jakingo dugu, martxoaren 8an jakingo da. Orduan, data horiek kontutan edukita, bai saiatu gera urten ere, pixkat, bai lehenengo aurkezpena, lehenengo proposamenak eta bigarren eskaerak egiteko eta osatzeko denbora gehiago ematen. Eta horrela atea zaigu egutegia, pixkat ibiligea jokatzen datekin ez oporretan gehiegi sartzeko edo horrelako gauza, baina hauxe da deialdi honen egutegia. Hauek dira datak, saiatuko gara azken momentura arte. Bai, mesedez, hori importantea da, Gero dena batea gainea plataforman hasten zaretenean datuak sartzen, batzutan zoritxarrez, zuentzako eta guretzako ere, plataforma bere mugak ditu, eta hobe denbora pixka batekin aurkeztea. Mila esker. Amalia, miren? Orain ikusiko dezue, oinarriekin batera fitxatxo bat jasoko zenuten harreran segurazki, norbaitek ez baldin badaukare bai eskatu dezake. Gauza asko entzun ditugu, oinarriak ere eskuartean dauzkazue, zalantzekin etorriko zinaten. Orduan, emango izkizuegola, 5 minutu sortu diren zalantzak, odanadalakoak, zuek fitxatxo horretan apuntatzeko, ikusten dugu, denok daukagu fitxa hori, ez da? Zalantza horiek apuntatzeko, nahi badezu ere aldamenekoarekin partekatu, nik uste dut aukera ona ere badela, zalantzaren kontraste hori egiteko, eta hasierako harreman horiek izateko. Eta gero, fitxatxo hori utziko dezue, zuen eserlekuetan kafea baino leno, gu jaso ditzagun. Orduan, 5 minutu utziko ditugu orain, zalantzatxo horiek zueko harra jartzeko, eta gero ahots batzuk entzungo ditugu, zalantza horiei orain erantzun ahal izateko. Orduan, 5 minutu, zuen kabuz
hori egiteko, eta hori, aldamenekoarekin ere bai partekatu nahi balin baezue, batzuetan zalantzan gure artean ere argitzea aberasgarria izaten da. Prest baldin bagaude, besterik gabe zalantzak dauzkazuenok, segurazki, ordu laurden bat edo izango ditugu zalantza batzuk entzun eta erantzuteko, ez ditugunak erantzuten, hala ere hor gelditzen dira gordetak eta gu jasoko ditugu, beraz zentzu horretan lasai eta gero ere izango ditugu espazio gehiago, baina bai, ahots batzuk entzun nahiko genituzke, orduan, zalantza dituzuenak, besterik gabe eskua altza eta Josean hurbilduko da mikrofonoarekin. Hemendikan Alberto. Sí, bueno, yo he tenido aquí problemas con los auriculares. No me ha quedado muy claro la diferencia en cuanto a condiciones y requisitos entre entidades aliadas, o sea, las que formarían parte de la alianza, y las colaboradoras, que supongo que también habéis llamado ayudadoras, ¿se ha entendido? Y si se puede ser un aliado que no reciba subvención, o para ser aliado tiene que recibir subvención sí o sí. Vale. Bai, Mirenek esplikatu du ez, 3 rol egon daitezke aliantza baten barrenen. Bada koordinatzailea. Koordinatzailea izango da erantzukizun handiena dakana, Kutxa Fundazioaren aurrean. Berak asumitzen du proposamen hori aurrera emateko ardura guztia Kutxa Fundazioaren aurrean. Kideak aldiz, proposamenen zati bat egingo duena eta bere koordinatzailetik diru laguntza bat ere jasoko duena. Dago aliantzaren barrenen, baina dirua jasotzen du, baina ez zuzenean Kutxa Fundaziotik, baizik eta bere koordinatzailetik. Eta gero 2. rola da, batez ere udalek eta horrelako, edo beste edozein erakundek ere egin dezakena, horiek ez dute diru laguntzarik jasoko, baina batzutan dute garrantzi ikaragarria proposamenari balorea emateko. Begira, adibide bat jartzeagarren, 2022an Hernaniko elikaduraren burujabetzako aliantza bat izan zen, hemen Andoni dago, eta bera udaleko ordezkaria zen, eta etzen ulertzen, adibidez, ESIP izena zuen, siglatan, ESIP aliantza udalaren partaidetzarik gabe. Ze udalak bultzatutako proiektu edo proposamen bat zelako. Orduan, udala zeon atzian, baina ez zuen jasotzen Kutxa Fundaziotik inolako diru laguntzarik. Beste nonbaitetik, segurazki bai, baina gure entidade honetatik ez. Baina hortxe zeon ere sustatzen eta bultzatzen proposamena. Ez dakite, Alberto, bai, erantzun dizugun edo... Bai, bale, os. Beste galderarik? Kaixo. Galdera zehatz bat da, kasu honetan, lanbide heziketako ikastetxeek, publikoa dianak, bazkide izan daitezke, edo, bai, kasu honetan, bazkide izan daitezke, ados? Bueno, kide, bale, ez laguntzaile, esan, kasu honetan, kide izan daitezke, eta gastuen artean, gastu pertsonalak aurkeztu ditzazkete? Bai? Bale. Eta garapen agentzi batek, kasu honetan, laguntzaile edo kide izan daiteke. Garapen agentziek ere parte hartu dezakete eta kide izan daitezke inolako arazorik gabe. Baina koordinatzaile izateko aldiz, forma juridikoa, zea juridikoan jarri behar du irabazi gabe, asmori gabeko erakundea behar dela izan. Badie, zea batzuk, garapen agentzi batzuk, DBGesa bezala, hor dagoela, horrela diela eta koordinatzaile papera egin dezaketena, baina aldiz
ez bali manago kerre, uste dut oarzo aldea ez da hola horrela eratuta, eta kide izan daiteke, baina ez aldiz koordinatzailea. Itxoin, Kaixo Ider. Bai, Amaliak komentatu duna, gure kasuan DBGesa da garapen agentzia, Debabarreneko garapen agentzia, forma juridikoa gea soziaz anonima eta gure estatutotan edo eskrituretan ez nago ziur, baina jartzen du irabazi asmorik gabeko entitatea gehala, orduan aukera daukagu aurkezteagu proiektua koordinatzaile bezala, eta aurreko deialdian zuekin daukagu proiektuaren justifikatzen gaudena. Bai. Bai, beste galderarik? Bai, mentxe. Biak. Kaixo, nire galdera da, aputxu eta aurrekontuetan fase berriak daudela esan duzue, ebaluazio evolutiboarena, ez dutela ondo ulertu, aber hori gehiago azaldu albazen duten, eta gero proposamenaren iraunkortasuna, orduan, ze proiektu zehazten dan, horren iraunkortasuna aurrekontuetan ere azalduin behar dela era batean, hori aurrekontuen fase berrian jarri duzue horko diapo batean, horren inguruan zehaztasun gehiago? Bai, bai, ebaluazio evolutiboa, zer den, ez da erraza izango, orain azaltzea ez daukagu demorarik, baina da, ebaluatzeko, proiektua, aliantza eta nola dijoan, eta ze ekarpenak, ebaluatzeko metodologia bat, eta honek, metodologia hau garatzen du, eta esan dudan bezala Lehendakari Agirre Zenterrek. Eta honen inguruan eukiko dezue informazioa, eta beraiek laguntzeko egongo dira atal honetan. Garrantzitsua iruditzen zaigu, interesgarria, eta horregatik sartzen dugu, eta horregatik eskatzen diogu, edo proposatzen dugu, nola diru laguntzarea handitu den, dedikatzea diru bat, beharrezkoa izan ezkeo, bai orduetan, edo bai bidaietan, edo parte hartzeko, horretara dedikatzea. Porque garrantzitsua iruditzen zaigu, eta garrantzi hori nabarmentzeko horregatik sartu dugu aurrekontuetan. Bai. Gutxi gora bera. Bai, nire galdera da, aliantza erakundeetan, ea parte hartu dezaketen atzerriko adibidez unibertsitateak edo horrelakoak. Hori kontutan hartzen da edo zakit. Bai, printzipioz, uste dut posible dela, ezingo duna da segurazki koordinatzaile bezala aurkeztu, baina bai, uste dugu baietz. Hori, kaldera hori noizbait atera da, eta nik uste dut erantzuna baiezkoa dela. Bai. Kaixo egun hone, eske lotuta zeon, zeneire deigarrentzai Lehendakari Agirrena, kanpo zerbitzu bezala jungo nitzake 20% horren barrenen? Edo nola da pentsauta? Aurrekontuan sartzerakoan? Barkatu mikrofonoakin aurrea eta atzera ibiltzea, baina behar dugu itzultzailei soinua iristeko eta grabatzeko. Nola zen galdera barkatu? Lasai. Kanpo zerbitzuen kostuan aurrekontuan 20% onartuta da, hortikan ezin da pasa. Lehendakari Agirre Zenterreko zerbitzu hori sartzen baldin bada aurrekontuan barrenen, partida horren barrenen dijoa, hau da, baldintzatzen du 20% hori aparte sartu daiten gastua da. Ja ulertu duten ondo. Proposamenek guk, Kutxa Fundazioak laguntzen du proposamenaren 80%. Orduan, 20 hortan zuek sartu dezakezuen nahi duzuena. Agirre Lehendakari... Igual gaizki situatuan, baina aurrekontuan barrenen oinarria dauzkat, bai, esan dizuten arabera. Eta hemen, 8.
Kanpoko diru laguntza kanpo zerbitzuen kostu hogei aplikatu ahal izango zaie. Aportazioana 20% aparte. Orduan hemen... Eta Agirre Center? Beraie pagatzate? Hori, orduan, zalantza orduan horti dator, hori... Hori da, bai. Agirre Lehendakari Center da zerbitzu bat gu jartzen duguna zuei laguntzeko. Zuek ez duzue kostu hori asumitu behar. Hori da, gu jartzen dugu, bale? Ez dakit erantzun dizuten. Igual ez dago ondo azaldu, bai, arrazoi, bai. Argituta. Azken galderarik mai ingurura pasa baino lehen, honek igual beste galdera batzuk ekarri ditu. Igual adibidez, lurralde ezberdinetako proiektuak artikulatu nahiko balira, zer da hobeto, batean sartzea edo bizpahiru proiektu ezberdin sartzea? Lurralde ezberdinetako proiektuak batera aurkeztu da artikulatu nahiko balira, zer da hobeto, danak batean sartzea edo bizpahiru eskaera egitea? Baina, adibidez, bi eskualdeen arteko proiektu bat elkarlanerako, bi lurralde ezberdinen arteko elkarlaneko proiektu bat aurkeztuko balitz, hori zara proiektu bat edo izan daitezke bi. Bere barruan ere proiektu sorta ezberdinak balin badaude. Ez dakit, Andoni, erantzuten, nik uste dut bi izan daitezkela, binon bat ere sendotasun gehiago hartzen baldin badu bakarra proposatzearekin, nik bakarra ingo nuke, baina hori zuen esku nik uste dut, ez Mikel? Ez dakit. Bueno, demagun, bi eskualde horietan planteatzen den esku hartzea batera diseinatu dela, helburu oso antzekoekin, nolabaiteko esku hartze hori batera diseinatu bada, agian zentzu gehiago kiko luken ere ustez, elkarrekin aurkeztea. Baina gerta daiteke igual eskualde batean ja dinamika bat martxan egotea, beste batean beste dinamika bat egotea, eta bueno, agian orduan igual zentzuzkoagoa da bi proiektu ezberdin bezala aurkeztu, eta agian esplikatu ze loturak egon daitezkeen, ez? Zer, agian lotura horiek balio dezakete nolabait proiektu baten erreplikagarritasuna zehatzeko, ez? Agian eskualde batean testeatuko da soluzio mota bat, gero agian bestean probatu daitekena, eta alderantziz. Orduan, bueno, naiz eta bi proiektu ezberdin izan, baliagarria izan daiteke. Iraunkortasun horri begira, saltzea nola, bi eskualdetan gauza bera testeatu beharrean edo pilotatu beharrean, agian batean bat, bestean bestea, baina gero hori elkarrelikatuko dutela, ez bata bestea. Norbaitek daukaola beharrezko beste galderaren batek? Bale. Albertorekin, bueno, zuretzako orain bai. Horrekin itziko dugu eta gainontzekoek jaso galderak. Baremazioarekin, hemen agertzen dira irizpide asko, ez? Ez dakit ponderazioaren bat baldin badago, porque bestela zaila egiten zaigu guri jakitea, eta gero zehatza gaitasun teknikoarekin, hemen agertzen da esperientzia egiaztatu behar dela. Nola egiaztatzen da hori? Bai, esperientzia, atal batean, proposamena aurkezterakoan, atal bat izango duzue, zuen erakundeak egin dituen beste proiektuak azaltzeko, eta horren bitartez ezagutzen dugu, bide bat egin duzuen berrikuntza proiektuen inguruan, edo ez. Pixkat hor azaltzeko tokia baduzue. Bale? Eta bai, ponderazioa ez da publikoa egiten. Hemen azaltzen dien irizpide guzti hauek kontuan eukiko die, baina ez da ponderazioa ez dugu publikoa egiten.
Horrela bai, mila esker, Amalia, mila esker, Miren. Gainontzeko zalantzak jaso mesedez eta gero guk jasoko ditugu eta, bueno, pues, erantzungo ditugu, ohiko galderetan ere bai publikatuko dira. Orduan oso baliagarriak izango dira eta gero, hartu Amalia eta Miren hor kafean ezakitzen eta saiatuko gara erantzuten. Bai. Eta begira espadare, zalantzakeo batzutan saioaren ondoren sortzen die, hortxe dago gure postontzila laguntzak gidoia aliantzan, kutxafundazioa.eus, eta hor dituzuen zalantza guztiak ere bota, eta saiatuko gera erantzuten alden azkarren. Bale, mila esker, eta orain bai pasako gara mahai ingurura, eta horretarako edizio ezberdinetako parte hartzaileak ditugu. Alde batetik Zaira Garzia, Sorgin Lore Gizarte Elkartetik, ongi etorri. Carlos Cabido Arantzadi Zientzia Elkartetik, eta Agurtzane Loidik Gizabidea Fundaziotik, ongi etorri. Eta eskerrik asko gerturatzeagatik. Bueno, Zaira, zure kasuan, bigarren edizioa parte hartu zuen Sorgin Lore Elkarteak, ekin bat aliantzaren koordinatzailerekin. Carlos, bitan parte hartu zuen lehenengo edizioan, Mikroklima Aliantzaren koordinatzaile gisa, eta hirugarren edizioan, Biarteko Mugi Aliantzaren koordinatzaile bezala, eta Gurtzaneren kasuan Gizabidetik, hirugarren edizioa, Plaza Bizi koordinatzaile bezala. Gurtzane zurekin, hasiko gara, zuen bizipen apur bat ezagutzeko. Badakigu, aliantzak sortzea, lankidetzan aritzea entitate ezberdinekin, erraza ez dela, zailtasun batzuk badituela behintzat, ez? Nola bizi izan dezue zuentzat prozesu hau, eta bizipena izan ostean ez, zeintzuk esango zenukete direla aliantza eraginkor bat izateko gakoako kontutan hartzeko puntu garrantzitsu horiek. Gure kasuan 9 eragile gare aliantzan. Talde honetan batzuk tokikoak dira, beste batzuk beste alor batzutan edo espezialista edo lagungarri dienak aurrera eroateko gaia. Batzuk ezagutu ginoan martxan jartzerak orduan eta tokikoak zienak edo bertakoak zienak lehendik ezaguna zien. Orduan, bai kontutan hartu ziena, rolak bai eta funtzioak ondo zehaztiaren hasieratik, espazio koordinatu batzuk sortu ditugu aliantzan sortzen dien hainbat kontu zaintza aldera, izan informazioa partekatzeko, hausnarketak. Espazio horretan zaintza egiten da, batetik hori informazioa partekatzeko, elkarren artean sortzen dien zalantzak eta hausnarketak bideratzeko eta adosteko, ardurak zehazterak orduan, momenturen batzutan, baldin badare gaizki ulertun batzuk edo horrek argitzeko eta kudeatzeko. Espazio horrek edo lantalde horrek gure kasuan die lantalde batzuk sortu ditugu, lantalde batzuk die helburuei erantzuteko, gure kasuan aukeratu zien bi gaien artean zan mugikortasuna eta naturguniena, orduan lantalde badaukagu mugikortasun aktibo eta jasangarriaren lantaldia, naturgunien bizi berritzeko lantaldia, gero parte hartzia eta komunitatearen parte hartzia eta alduntziarena,
ebaluazioa eta ikerketa, hemen aipatu da baitza ebaluazioaren gaia, eta komunikaziorako lantaldia dugu. Eta gero bai egiten duguna da, sarri talde eragilea edo deitzen jaun lantalde bat, eta hor batzega aliantzako kide guztiak, kutxako laguntzaileak eta LC-koak, guztiok batzega hor, batzutan online, bilabetetik behin, beste batzutan aurrez aurreko jardunaldia egiten dugu, eta hor partekatzen ditugu gure hausnarketa guztiak, eta gure nola doian proiektua, zalantzak, eta bar, ez dakit horrekin erantzun dutzuten. Sare interesgarria eta lankidetza interesgarria orduan, hor ideia batzuk eman dizkiguzu, Zaira, zuen kasuan, adibidez, eta pixkat aliantzako parte bat ere bada koordinatzaile izatea, eta horrek eskatzen du parte administratibo ekonomikoa ere bai eramatea, ez da gauza erraza, eta bere lana eskatzen du, ez? Nola izaten da lan hau egitea? Zuek nola egin dezu, ze puntu garrantzitsu nabarmenduko zenukete parte administratibo hau eramateko orduan jakinda kide guztien dokumentazioa, fakturazioa, lanketa hori guztia kudeatu behar dela? Aldera divertigarriana, hori erantzun aurretik, bai gustatuko litzaidake pixka bat agurtzane komentatu duena, oso importantea iruditzen zait, rolak oso argi eukitzea hasieratik, aliatu bakoitzak zer nolako espertiza duen eta zein den bere eremua, eta gure kasuan horrek baldintzatzen zuen erabakiaren lidergotza nork zeukan. Eta hori oso importantea iruditzen zait plazaratzea. Eta ere bai, guretzat oso importantea izan zen, bai gu Sorgin Lore koordinatzaile bezala, eta bai aliatuei transmititu geniena izan zen, plazeretik eta sinesten degulako egiten genuela. Gustora egin behar genituen gauzak, bestela, aldatu behar genuen modua, baina gustora egin behar genituen gauzak, ez? Hori alde batetik eta bestetik, administrazio kontuetan, klitxe bat esango dut, baina oso importantea iruditzen zait, guk kudeatu degula, beste aliatu batek kudeatuko beharko luken edo gustatuko litzaiguken bezala. Orduan guk beste bati eskatuko geniokena, guk gure buruari jarri diogu baldintza bezala. Eta oinarrian egon dena izan da, informazio guneak egotea edo informazioa eskuragarri egotea une oro, elkarbanatutako karpetetan eta bar, eta transparentzia. Orduan, hori lurreratuta, hori nola egin dugu, hasieratik formulazioan, egia da formulazioa lan asko eskatzen duela, ez dagoena ordainduta, eta denok dakigu hemen hirugarren sektorean baldintzak normalean zeintzuk diren, baina egia da, behin lortzen baldin badezu diru laguntza, hori guztia aurreratuta daukazula. Proiektua argi dago, aurrekontua argi dago, gure kasuan bai aurrekontua lehenengo fasean eta bigarren fasean aurkeztu behar zen, orduan gure kasuan aurrekontua oso argi zegoen hasieratik, denon artean erabakita hasieratik, eta gure kasuan urte horretan etzan beharrezkoa akordio bat aliatuen artean, baina guk egin genuen. Eta orduan, guk argi utzi genuen zein zen proiektuaren helburua, nola banatuko genuen dirua, zenbat ze kopuruetan eta ze datetan. Eta data horiek gehien bat ziren diru laguntzak ordaintzeko epeak markatzen dituena. Orduan gu, koordinatzaile bezala konprometitzen ginen, hori dirua jaso bezain pronto, ordaintzera. Eta denok argi genituen zeintzuk ziren kopura. Eta gero, transferentzia horiek egin genituenean, aliatuei abisatu genien, noski. Horrekin batera ere bai, hasieratik, aurrekontuaren jarraipen taula nola baiteitzeagatik, aliatu guztiak eskuragarri zeukaten, nahiz eta, gero bakoitzak igual kopia bat egiten zuen eta bere aldaketak egiten zituen bere karpetan edo, beldurra ematen ziren esku sartzea hor eta bar, baina denek eskuragarri geneukan
eta oso zintzoak izan ginen hasieratik, Kutxa Fundazioaren plataforman bolkatu behar genuen informazioarekin. Orduan, plataforma horretan dagoen, taula ekonomikoa Excel batera pasa genuen, gaur egun eskerrak luzatzen dezutela hori ez, baina pasa genuen Excel batera, eta orduan aliatu guztiek bazekiten hori, 6 atal daudela, aurrekontuan, atal bat diseinuarentzat dirua, parte hartzearentzat dirua, egikaritzeko dirua. Orduan, nola banatu behar genuen dirua. Aliatuek argi eta garbi zeukaten €1, ez? Orduan, hor bi modutan kudeatu genuen. Hasieran, lehenengo zuriketan, aliatuei eskatu genien, zuzenean nahiek zituzten gastuak bolkatzea Excel horretan, eta bigarren zuriketan faktura volumena oso altua zen eta orduan eta plataforma pixkat konplexua da zentzu horretan, orduan beste modu batean egin genuen, eta orduan fakturak bolkatzen zituzten Excel batean, eta nik Kutxaren lenguaira itzultzen nuen, nolabait, beste formula baten bitartez. Hala ere guztia gero oso teknikoki azaltzen nahi baldin baduzue kafean galdetu lasai asko. Karo, nik uste dut aukera izan genuela aliatuek lehenengo zuriketan ulertu zuten nola bolkatu behar zen informazioa plataforman. Orduan gero ikusita konplexua zela eta eskertu zuten guk izatea egiten genuenak lan hori, eta ia konfiantza bat garatua zegoen eta ikusten zuten dena transparentea zela, eta orduan ardura hori gugan delegatu zuten lasaitasun handiarekin. Nik uste, hor daukagu aliatu bat, zerbait ekarpenen bat egin nahi baldin badu. Eta amaitzeko, nahiz kopuruak ikusgai geneukan denok aliatu guztiek genekin bakoitzak zenbat zuritu nahi zuen edo behar zuen, gero dokumentaziorako sarbidea bakarrik aliatu horrek eta guk geneukan koordinatzaile bezala. Ordan beste kideek ez zituzten datu pertsonalak ikusten, ez zituzten nominak ikusten, baina bazekiten zen nomina diru kopuru zurituko zuen beste erakundeak. Hori ulertzen da, ez? Orduan ikuste dut horrek ere gardentasuna ekartzen zuen, besten genituen datuak edo, baina jendeak bazekien zenbat zuritu behar zuen bakoitzak. Eta besterik gabe, tip moduan oso ordenatua izan behar zarela, koordinatzaia baldin bazara, oso ordenatua izan behar zara dokumentazioarekin, eta aliatuak kontutan izan behar dezu, tamaina ezberdinetako aliatuak daudela, eta orduan aliatu bakoitzak bere ritmoak ditu, orduan alik eta denbora gehienarekin kudeatu behar dituzu gauza, ze aliatu txiki batek momentuan dei batekin bidaliko dizu informazioa, baina aliatu handi batek igual denbora behar du, ze giza baliabidetara deitu behar du, eta hortik prestatu behar dituzte nomina, gaizki zegoen nomina bat, eta orduan nik beti ez dakit, epe mugazan martxoak 5, otsaiako geirako dena egon barzan. Ez, 15 edo astebete lehenago saiatzen nintzen, edo saiatzen ginen. Gero, hori margenarekin ibiltzeko. Zein importantea, gardentasuna, akordio komun horiek aldez aurretik adostea, beharrezkoa, eskerrik asko zaira, eta hori ordenaren puntu hori oso importantea. Agurtzane beste kontutxo bat, bizipena izan eta gero, ez? Nola da euskara, generoaren aniztasuna, ingurumena, aukera berdintasunaren inguruan aplikatu daitezken horiek, ez? Ze praktika egoki identifikatu dituzue zuen bizipenaren ostean edo identifikatzen ari zarete orain, egunero uste dut ari garela zerbait ikasten. Bai, gu oinokan gauzak aldatzen goiatz, proiektua martxan dagolako, esan duzun bezala, baina, momentu baten guk aliantzan bertan
eukidugu jendia gai honetxetan aditua edo aritua sana, eta beste batzuk, geure kasuan be, praktika diferentiak egon dielako, basagoan jakintza hori edo bentsat esperientzia hori. Orduan, lehenengo egin ginoana izan zen protokolo batzuk zehaztu, bai ingurumenian, bai genero ikuspegitik eta baitxa hizkuntzaren ikuspegitik. Aliantzan bertan partekatu zian, adostu zian protokolo horrek, ekarpena jaso, horren gaineko hausnarketa egin zen, eta ondoren esku hartziak martxan jartzen hasi garenian eta abar, egin duguna da puxka bat protokolo horrek tresna batzutara ekarri edo eredu batzutara moldatu. Orduan, gure kasuan, esku hartzietan batetik partartzaileei begira eredu bat sortu dugu, galdetegi moduko bat, gero bakoitzak egokitzen joaten dana parte hartzaile horren perfilaren arabera, ez da berdina umiekin esku hartze bat egiten da benak, edo nagusiekin, edo ezaugarri konkretu batzutako herritarrekin, bai? Orduan, bakoitzak egokitzen dau galdetegi hori perfil horretara, eta horren bitxartez jasotzen dugu jendearen iritzia zeharkako lerro horrek nola kudeatzen dien momentu horretan. Esku hartze hori antolatzen daben pertsonaren dako, baitxa, edo taldiarentzako, baitxa, beste eredu bat edo beste galdetegi moduko bat, autoebaluazio bat egiten dana, eta autoebaluazio horretan juten da, norberak antolatu dabenak, juten da, baloratzen nola kudeatu dituan eta zailtasun eduki dituan horrek kudeatzerak orduan. Bai diseinatzerak orduan eta bai gero gauzatzerak orduan esku hartze hori. Eta bukaeran, bai daukagula, lehen ez dut aipatu, baina guk beba daukagu guztia partekatuta, dokumentazio guztia partekatuta dokutegi baten, danon eskura, eta hor zehar lerruen karpeta daukagu esan daigun, eredu guzti horrekin, eta hor behin parte antolatzen da benak, esku hartzia antolatzen da benak, etaratzen ditu ondorio batzuk, zehar lerruen inguruan nola aritu dan, ze zailtasun eduki daben, zer uste daben hobetu behar dana, eta orduan urrungo beste norbaitek antolatu behar dabenian, kontutan hartzen ditu horrek. Eta horrek eruan gaitu momentu askotan aldaketak itxera. Hasieran hasi ginen modu baten, konturatu ginen, igual gauza gehiegi eskatzen gabitz jendiari, perfilera egokitzu bida, edo zeinek ezin dau erantzun ez dakiz zenbat galderetako galdete gisa, gauza horrek jutega fintzen eta doitzen guztion artean. Eta gero elkartzen garenian aliantza guztian, hausnartzen dugu nola goiatzen eta zerbait aldatu behar bada, edo jendiari gogorarazten baitxa, gogoratu, honek bete egin behar dia, akordatu ez basa, igual, gutxien ezura autoebaluazioa bete jakiteko aber nola egindan. Zein importantea ebaluazio sistema horiek ondo egokitzeko, ez? Momentuan egokitzeko. Eskerrik asko, agurtzen. Eta, Carlos, zurekin bukatzeko, nola da alderdi soziala eta ingurumena uztartzearen magia hori, ez? Zein izan da zuen bizipena alderdi soziala eta ingurumena uztartzeko desafio hau aurrean daukagula kontutan izan da? Bueno, gracias porque creo que me ha tocado la pregunta más bonita. Yo si tuviera que hablar de la gestión económica sería incapaz. Pero yo diría que más que concitar o más que aunar, la clave está en entender que ya están unidas. Que es que en realidad ya forman parte de lo mismo. O sea, lo social y lo eco en nuestro caso, lo que hay que buscar es las relaciones que hay, pero esas relaciones ya existen. Simplemente hay que identificarlas, identificar aquellas que te interesan más y ver cómo se puede aportar en esas relaciones. El problema es que, lo que hay que superar es que somos nosotros los que muchas veces estamos aislados en cubículos inevitables porque
bueno, al final todos nos tenemos que especializar en una determinada área y ese proceso de especialización a veces nos impide ver el bosque, ¿no? O sea, nos quedamos con nuestro arbolito, somos muy expertos en nuestro árbol, pero nos impide levantar la vista y darnos cuenta que formamos parte de un ecosistema más amplio. Pero si consigues hacerlo, con todas las dificultades que ello implica, bueno, pues entonces es cuando las relaciones se empiezan a ver con más facilidad. Y aquí el hecho de trabajar en alianza es una dificultad añadida, pero también es una oportunidad bastante importante, porque tener que trabajar con gente de otras áreas precisamente te obliga a enfrentarte a lenguajes, a esquemas mentales diferentes al tuyo. Y si consigues superar ese trauma de traducción, ahí es donde empiezan a surgir ideas nuevas. Y es donde se empiezan a identificar esas relaciones que antes no veías y de las que surgen ideas y nuevos proyectos a poder ser innovadores, que más que un plus, lo de la innovación, yo creo que precisamente en este ecosistema social en el que nos movemos ahora, tan superpoblado de estímulos, ¿no? tan competitivo, es casi una necesidad. O sea, no puedes pretender llegar a lo social, o sea, tener impacto social recurriendo a viejas fórmulas o haciendo lo que has hecho siempre, porque estás compitiendo con muchísimos estímulos. O sea, si no se llega a la gente o no se consigue que lo que estás haciendo tenga genere una transformación real. No sé si has respondido a la pregunta. Pero... Sí, has respondido a tu pregunta. No sé si te apetecería contar algo más sobre vuestra propia vivencia. Ez dakit, zuen esperientzaren inguruan zerbait nabarmendu nahiko zenuketen, adibide moduan. Bueno, nosotros hemos coordinado 2 proyectos. En uno de ellos lo que hicimos fue identificar una parte de la conservación del medio ambiente que no se tenía normalmente en cuenta y incidimos en ella. En el otro nos centramos también en otra parte, en realidad, de nuestro medio, más cercana, la urbana. La primera eran las pequeñas charcas, ¿no? Las pequeñas charcas y lo que llamamos especies minorizadas, ¿no? Aquellas especies que por ser menos mediáticas tienen menos presencia tanto en el imaginario popular como en los propios planes de conservación. Y en el segundo nos centramos más en la biodiversidad urbana. ¿Qué relación tiene todo esto con lo social? Bueno, pues que en realidad la ecología, o sea, la conservación de nuestro medio es un fenómeno social. O sea, hay un componente de conocimiento puro, que es el que desde Aranzadi somos más expertos, porque necesitas conocer realmente cómo funcionan los ecosistemas, cómo funciona el medio natural para poder saber qué le ocurre y para poder gestionarlo adecuadamente cuando es necesario. Pero hay un componente social muy importante, porque en el fondo el decidir conservar y el cómo conservar depende de la percepción que la gente tenga de esos problemas y sobre todo de lo vinculada que se sienta, de lo concernida que se sienta por la conservación de ese problema. Y ahí es algo en el que normalmente se falla bastante, porque desde la ciencia sí que en los últimos años se ha hecho mucho énfasis se ha invertido mucho en divulgación científica. La divulgación científica está posiblemente viviendo ahora su época dorada. O sea, nunca se ha hecho tanta divulgación científica y tan buena como se está haciendo ahora. Pero se sigue pecando mucho, por lo menos algunos lo creemos así, en proporcionar información, en generar información, en hacer accesible esa información también. Pero no siempre se tiene en cuenta que esa información al final no llega a todo el mundo, sino que le está llegando siempre a los mismos, que suelen ser aquellos que ya tenían un interés previo. Y saltar esa barrera, conseguir interesar a gente que no tenía un interés previo y que le llegue esa información es bastante difícil, y ahí es donde entra un componente social importante y la transversalidad y la transdisciplinariedad, y donde estas alianzas con entidades de ámbitos completamente diferentes suponen una oportunidad. Y luego también está el aspecto de
no solo llegar a esta gente, sino realmente conseguir motivar, conseguir que la gente se implique, o lo que nosotros ahora llamamos generar vínculos. Y esto también es difícil, y esto también requiere sus propias fórmulas, sus propios lenguajes, su propia forma de hacer llegar la información, a veces no de forma directa, sino de forma indirecta. Y bueno, todo esto, si os fijáis, es un trabajo muy social, que muchas veces tiene más que ver con la sociología o con la psicología o incluso con la filosofía que con lo estrictamente científico, aunque lo estrictamente científico siempre sea necesario, claro. Eskerrik asko. Elkarri entzun diogu, ez? Zuek ere area begiratzen ari naiz eta bezkarra ematen, jarkatu. Baina, bueno, denok ari gara entzuten, ez dakit bukatu baino lehen, zuek ere igual zerbait nabarmendu nahiko zenuketen aliantzen eta aurreko ediztako esperientzien inguruan, edo zuek elkar entzun ondoren nabarmentzeko zerbaitekin gelditu zareten gogoa daukazuena, hola bukatu baino lehen. Bai, apunte bat. Bai, nik hitz egin nahi nun pixka bat zeharkako gaiei buruz. Ikusi ez dute aurreko deialditatik konta, aldaketa bat egon dala. Benetan da, gure intentzioa edo gure asmoa da, zeharkako gai hauek egia da ez dala bat ere erresa, nola abordatu, modu trinko batean, askotan bihurtzen dira checklist bat, egiten da proiektuaren proposamena, proiektua diseinatzen da, eta gero bukaeran bete behar dira, atal batzuk, ingurumena nola kontutan hartu dezun, aukera berdintasuna, genero ikuspegia, eta bar. Eta ikusita, zer nolako erronkari erantzun nahi dion deialdi honek, gure asmoa benetan izan da, zeharkako gai hauei zentralidade bat eman. Horregatik, ikusten dezutenean plataforma, igual batzu ja sartu zeate, ikusteko, ja ez daude bukaeran nolabaiteko apendize bat bezala, baizik eta proposamenaren egitura teknikoan edo txertatutak, eta baita aliantzaren eta koordinatzailearen osaeran eta esperientzian. Orduan, hori nahi nun azpimarratu, ez? Pixka bat, aldaketa honen helburua da, zeharkako gai hauei daukaten zentralidadea eman, ze benetan sinesten dugu bestela erronka hauei erantzutea ezinezkoa dela. Zeharkako gai hauek ez badaukate zentralidade hori oso zaila iruditzen zaigu modu koherente batean erantzutea desafio honi. Horregatikan, egin dugun aldaketa hau, ez dakigu funtzionatuko duen, ez da ohikoa, nik uste horrelako deialdi gehienetan, beti egiten dira zeharkako gai hauek, nola baiteko bukaeran eta aparteko bezala, ez? Eta, gure intentzia benetan hori izan da. Nola bait, hasieratikan, ja pentsatzea nola heldu gai hauei, arazo erantzun nahi zaion arazo horren diagnostikotik, ze egia da, Carlosek esaten zuen bezala, ingurumen eta gai sozialak guztiz lotuta daude, eta diagnostiko on bat egiten bada aliantzetan zer arazo hori erantzun nahi bazaion hori aterakoa. Orduan, bai diagnostikotik, bai proiektuaren formulaziotik eta gero ebaluaziotik ere bai, ez? Adibidez, proposatzen dian inpaktuzko indikadoreak edo adierazleak eta bar, nolabait txertatutak egon daitezen proiektu osoaren jarraipenean, eta ez nolabait aparteko adierazle batzuk izan, ez? Zeharkako gai hauek nolabait Kutxa Fundazioari justifikatzeko kontutan hartu diela, baizik eta benetan proiektuan formulazioan zentzua dutelako eta beharrezkoa dialako, ez? Apunte importantea. Eskerrik asko. Hiru esperientziei oso eskertuak, eta zorionak hiru hori eta zuen erakundei, kidei, koordinatzaileei, guztiei aliantzari, edizioan izandako ibilbideagatik eta orain daukazuen, egitekoaren gatik. Segurazki kuriosidea sartu zaigu, kafean orain emango dugu tarte bat ere bai, nahi balen bazue gerturatzeko eta partekatu dezakegu gehiago. Gogorarazten dizuet mesedez, zalantzean hori orain
eserlekuan uzteko, eta zuen gauzak mesedez zuekin eraman. Bale? Ze kafean gauden heinean, guk espazioa moldatu behar dugu urrengo dinamika antolatzeko, orduan zuek gauzak zuekin eraman, eta kafea Amalia okerez banago, goian izango da, orduan gauzak zuekin, aprobetxatu, gogorazten dizuet, hor ere sobreak daude, nahi baldin bazue zuen ohartxoak sobretan sartu, eta bestela, kafea hartu, eta elkarrekin hitz egin, hori da baita gaurko saioaren helburua ere, eskerrik asko. Beno, itxiera emateko, eskerrak eman denoi, gerturatu zareten guztioi, goiz osoa pasatzea badakigu ez dela erresa batzutan, goiz oso bat, baina, espero dut pena merezi izana, gurekin harremanetan jarraitu esakezute, hor dakazuten helbidearen bidez edo telefonoz deitu eta dozein konsulta egiteko. Eta, uste dut, gero hitza pasatuko dizuegula, hitz bat edo balorazio txiki bat egin desazuen, baina, Kutxa Fundazioaren aldetik esatea, deialdi hau guretzako benetan importantea dela, gure lurraldea, munduan txertatuta dagoen neurrin, konplexidade eta erronka handien aurrean dago, oso mundu aldakorrean gaude, eta lurralde resiliente bat egitea, neurri batean hemen planteatzen dian desafio hauei aurre egitea. Eta guretzako aliantza hauek sustatzea, Gipuzkoako kapital sozial hori indartzea da, eta azkenean hori da gizarte bat ere indartzen eta sendotzen duena, ez? Orduan, gu apustua egiten jarraituko dugu aliantza hauekin, eta, besterik gabe, animatu deialdira aurkeztea, ez? Gaurko saioaren ondoren. Uste dut Amaliak nahi zuela zerbait esan? Jakin dezazuen hau grabatu egin dugula, soinua, esaztein aurrateako irudietan, baina soinua bai grabatu dugula, gero etortzerik izan ez dutenek ikusteko hemen zer hitz egin den, eta eskatu nahi dizuet, galderak bota dituzuenei baimentzea, ondo iruditzen baldin mazaizue, soinu hori YouTubeko grabaketan usteko. Dut dokumentu bat sinatzeko, eta nahi duena, nerekin gero azken momentuan pasa, eta egingo dugu, bale? Eta eskerrak eman etortzeagatik. Nik ere eskerrak eman, ez daukat asko gehiago aportatzeko, baina, plazer bat, zuek hemen izatea, eta, hori nik ere espero dut aprobetxagarria izatea, zuentzat jarduera hau. Besterik gabe, eskerrak ere, ez? Bero sumatu da, saioa, eta hori, beti pozgarria da, nik uste dut ere bai, goian networkinga nahikotxo egin dezuela, baina animatzen zaituztegu ere bai jarraitzea, kontaktuak badituzue, harremanak ere bai, fitxaje berriak, nahi baldin bazu ere bai espazioan gelditu denbora bate bai gelditu zaitezkete, hori uzten digute, Kutxa Fundazioko lagunek. Vale, decía que... Es que no puedo estar, a ver, vamos a ver. Horrela bai, vale, esaten nuen eskerrik asko, eta nahi balen badezuen networkinga egin, gelditu zaitezketela pixkat gehiago Kutxa Fundazioko espazioetan aprobetxatzeko denbora, eta gero bestela aurretikan denbora ere badaukazue. Ixtera goaz, baina itxi baino lehen, gustatuko litzaiguke jakitea, hola, ronda txiki batean, hitz batean, zerrekin gelditzen gara saio honen ostean, ez? Rondatxo txiki bat egin dezakegu. Alberto, zuretik hasita adibidez. Vale, perdona. Decíamos, después de la sesión de hoy, de cómo hemos estado, de lo que hemos visto, de lo que hemos sentido, de lo que hemos compartido, en una palabra, ¿qué te llevas? ¿Cómo te vas? Vamos a hacer una rondita. Bueno, pues se me han ocurrido más ideas. Así de claro. Red, Sarea.
Yo he visto que coincidimos varias personas de forma independiente, creo que llegamos a conclusiones similares, lo cual creo que es sintomático. Yo voy a unir los dos primeros, que son ideas en red, o red de ideas. Bainik zubiak. Netzat aberastasuna, denon artean sortzen dauna. Neia ideia bukatu zaizkit, baina oso aberatsa iruditu zait beste entitate batzuk ezagutzea eta topatzea. También ideas y red. Yo veo muchas posibilidades y que ojalá el reto de sostenibilidad, aquellos que tengáis dudas, que preguntéis a otras entidades que nos dedicamos en la sostenibilidad. Así que quería hacer el speech de que si alguien necesita o puede alguno de los movimientos de las alianzas que se crean se puedan hacer de forma sostenible, que no caiguemos en las costumbres de que para ir a trabajar hay que ir en coche, de que para mover un paquete hay que moverlo en un cacharro grande, sino que muchas cosas se planteen desde el prisma de hacerlo sostenible y nosotros encantados de ayudar y aportar. No es una palabra, pero bueno, posibilidades, diría. Begirada berriak. Nik elkar ezagutza eta informazio beharra, igual izaera. Nik erronka eta etxeko lanak. Arlo desberdinak, baina ondorio berdinak. Etxeko lanekin eta motivazioekin, bagoaz, sobreak hemen jarraitzen dute, ez dakit, azkenengo momentuan, koma zenute, posaixe, ohartxo bat. A ver si puede mandarla o la van a colgar o para compartir en las oficinas. Bai, bidaliko dugu. Ondo goaz horrela? Bai. Eskerrik asko, eta egunaz disfrutatu. Esker.